Arratsaldeon, Peio. Kaixo. Ietorri. Jasker. Peio, zukumetan ze harreman zenuen euskararekin? Harreman gutxi. Klasean astean 3 ordu edo, ematen genuen, ereduan. Eta gero horretaz aparte, musika, noizbenka, baina gutxi. Eta etxean ere, gaztelaniaz aritzen zinen? Bai, etxean gaztelaniaz. Etxean gaztelaniaz. Euskarak ez zeukan beraz presentzia handiegirik zure haurtzaroan? Ez, nahiko txikia. Non egin zenituen lehen ikasketak? Azpilagainako eskolan, Iruñan, eta gero Basoko institutuan. Eta gero, unibertsitatera eta? Logroñora joan nintzen ikastera. Gazteleraz. Gazteleraz. Zenbat urte pasa dituzu erdaraz, esan dezagun, erdaraz bizitzen edo erdaraz ikasten zure bizitzan? Gutxi gara bera, 21 urte manituen erdaraz bizitzen. Gero jandik aurrera nintzen euskaraz, alnuen moduan euskaraz bizitzen. Baina kontua da, karrera amaitzean, Nafarroko Unibertsitatean matematika euskaraz irakasteko irakasle bat behar zutela? Bai, alde batetik ni neukan nahia hori barruan euskara ikasteko nahia eta justu zan zidaten behar zutela jendea materia ikasteko euskaraz eta orduan batu ziren biak eta zinintzen ikasten gogoz. Hori izan zen beraz, euskaltegian zuk izena emateko motivazio nagusia, ezta? Bai, hori da. Baina 2 urte egon ziren ikasten? Eta gero utzi egin zenuen? Bai, 2 urte hartu kanpionen, 2 aste egin nintzen uda batean Maizpiden, eta jatera nuen zebata eta utzi nion euskaltegiari. Benetan? 2 urte nahikoa izan zen dituen, orain euskaraz hitz egiten duzun bezala hitz egiteko. Zeo zer banekien, oinarri txiki bat dukan. Esan dugu baita ere umetan noski klase batzuk eta ematen zenituela. Hala ere, ez dakit errexe egin duzun, gogorre egin duzun, baina marka desente egin duzu, Peio. Bueno, ez dakit, izan dut laguntza nahikotzo lagunen gandik, eta orduan nuen ez aukera praktikatzeko gero kalean errazago izan da ikastea. Errazagoa izan dela esan duzu. Euskara ikasteko zure bide honetan, prozesu honetan, zer izan da errazen egin zaizuna? Arautua nahiko logikoa zen guztia, nahiko erraza ikasi dut. Taulak edo baldintzak eta lerak hori ez zait zaiagin. Kostatu zait ikastea, arau batetik etortzen ez dena edo iztegia, adibidez, hori guztu zer gehiago. Askotan aipatzen da, ez da, baldintzak, aditzak eta nahiko zailak direla, zuri hori nahiko errexe egin zaizu. Bai, horrekin ez dut arrazo handirik izan. Gauza bata, euskaltegian ikasten duguna, eta gero dator mintza praktika esango dugu, ez da, erabilera, ozko erabilera hori. Zer moduz horretan, hasiera haietan, esango dugu? Hasieran pixkaldo etzatua, gustatzen zitzaidan, nik enuen gaitasuna ongi egiteko edo esan nuen guztia adierazteko. Baina pixkanaka lagunek euskeraz eta nik nuen moduan, gaztelaniaz edo euskeraz, eta la moldatzen nintzen. Peio, zu Iruñekoa zara, bai. Zuen ama erronkarikoa da, ezta? Hala da. Zuk erronkarirekin badukazu alako lotura bat, umetako oroitzapenak eta badituzu? Bai, asko. Umean zehar eta, bizitzazuan zehar joaten nahi asteburuetan eta udan eta orduan harreman handia daukat. Eta bertako lagunekin euskaraz egin izan duzu? Edo euskara entzun izan duzu aurra zinela? Txikian nintzenean ez, oso gutxitan entzuten nuen euskara. Baina orain dela 4 urte edo, zen nintzen haiekin euskaraz egiten, bintzat izan nien haiek niri euskaraz egiteko. Eta pixkanaka, orain ja askorekin euskaraz egiten dut. Eta bazenekien erronkariera ere bazela, ez da? Aspaldi hitz egiten zen euskalki bazela, hori ezagutzen zenuen. Ezagutzen nuen euskalki zegoela. Eta inoiz entzun izan duzu, inoiz irakurri izan duzu erronkarieraz, baduzu harremanik, esan dezagun, erronkarierarekin? Hitzaren bat edo ezaera zaharraren bat ezagutzen dut, baina inork ez du hitz egiten, zer galdu zuen, orduan badago idatzia eta ikas dezakezune baduzu jar zaitezke ikastera, baina elbaitzaren bat eta ezagutzen dut. Eta ze hitz ezagutzen dituzu, Peio? Adibidez, onkixin, ongi etorri, edo nesken eguna, nahiko berezia morabiltzen dara iparraldean, larun bata da. Eta gero usten zait asko ezaera zahar bat, oarpenari ez hau akabatan tenpra, dena oroimenari ez zaio denbora bukatzen. Eta gutxi gehiago, kauko horikura edo lako gauzak. Zure gurasoek zer diote orain euskaraz entzuten zaituztenean? Pozik daude. Aitak ulertzen du zer, zelan egin zuen Tolosan, amak gutxi, baina pozik daude
hain azkar ikasteaz. Bai, ze bereientzat gauza handia izango da, ez da, zu aldaketa hori nola egin duzun ikustea, eta orain zu horrela euskaraz entzutea, ez da? Bai, pozik daude. Zure erronkariko lagunek zer diote? No se, nik uste dut arro daudela esanen nuke, eta posik ala nirekin euskaz hitz egiteko aukera hori izateaz. Eta galderatxo bat, zure familian, esan dugu zure ama esaterako uztarrotzekoa dela? Erronkarikoa. Erronkarikoa, barkatu. Atzeraka joan da, badakizuea zure aitonak, birraitonak, birramonak edo euskaraz egiten ote zuen? Bai, birramonak egiten zuen euskaraz, eta amak esaten dit, bera txikia zenean, beramonak, nire birramonak egiten zuela euskaraz bere aizparekin berak ez ulertzeko. Berak edo, etxekoek ez ulertzeko. Baina erabiltzen zuten, bazekit? Bai. Han galdu zen gutxo gara bera, birramunen garaian. Katea zu berreskuratu duzu orain, ez da? Familiako kate hori. Bueno, nire lehengusinen batek dakite. Naiz lehena familian. Eta orain, euskerarekin lotzen duzu besteak beste bertsolaritza, Peio? Bai. Horretan ere bazabiltz? Piskat bai. Nola da hori, konta iguzu? Iaz, eskaini zidaten nupeko bertso eskolan sartzea. Eta... Nafarroako unibertsitatean ari, bai, ez da? Nafarroako unibertsitatean hori da. Ikustea gati zertzen, zautzen nuen, baina gutxi kanpotik. Eta ez nukan bertsoa izateko intentzioa, baina sartu nintzen ikustera zertzen. Eta zer moduz, orain bertso eskolan zabiltza? Bai, orain Irurtzunera noa, beste batzuekin, eta ongi, gustora. Zeo ze egiten dut. Errexea egin zaizu bertsotan egitea, ze gauza bada euskaraz ikastea, eta beste gauza bada metriketan eta jolasean aritzea. Gustatu zitzaidan. Gero behin hartuta errimak gutxi gora bera, bertso bat egiteko kapazan ez. Bertso honak edo adierazien edo angustia adierazteko normalean ez. Baina bertsoak egiteko bintzatu. Eta askotan kantatzen dituzu bertsoak? Beno, aztean behin elkartzen gara eskolan eta gero noizbenka saioren bat, edo txapelketa txiki bat, edo bertso poteo bat, alako zerbait. Gaur kantatuko zen eguke zerbait? Nahi baduzu, Orain edo agian pentsatzeko denbora ematea nahi duzu edo? Ez, bueno, egin dezaket orain. Orain txe? Zeri buruz? Bertsolaria da, eh? Bueno, euskaltegiei buruz, ez? Horri buruz ari gara. Vale. Bai? Eta orain pentsatzen ari zaren bitartean, azpimarratuko dugu, orain dela denbora oso gutxi ikasi duela Peiok euskaraz, orain dela oso gutxi hasi dela bertsotan, eta 2 urtez euskaraz ikasi ondoren, orain bertso bat abestu behar digula. Zuekin, Peio. Nork edo baldintzak, euskaldun berri honikara, baina euskaltegiak eman digu, behar genuen bultzada. Haien laguntzaz gaur dara magu, ahoan bizia euskara, gure hizkuntza bizira undadin, ikasitari behar da, ikasitari behar da. Oso ongi, Peio. Ondo. Bueno. Zan dezakezu bertsolaritza ere tresna polita izan dela zure euskara ikasteko edo hobetzeko prozesu honetan? Bai, izan da. Eta ematen dit orain gogoa sakontzeko, nire euskara mailan izateko aukera gehiago bertso bat egiteko edo bertso bat egiteko.